uretan murgildu da itxasarain txikien artera. Uraren oskirriaren zirrara, ondarrepelaren alboan. Iluntzean uraren ertzean, errainu baten argia, ene maite biok jolasean, olatu zipriztin artean. Haizeak ximurtu du itxasoa, kresalak lehortu nahikoa. Maite zure zain hementxen aukazu, izargo iztiarrei begira. Iluntzean uraren ertzean, errainu baten argia, ene maiten biok jolasean, olatu zipriztin artean. Iluntzean uraren ertzean, errainu baten argia, ene maiten biok jolasean, olatu zipriztin artean. Ilargia uretan murgildu da itxasarrain txikien artera. Uraren oskirriaren zirrara, ondarrepelaren alboan. Iluntzean uraren ertzean, errainu baten argia, ene maiten biok jolasean, olatu zipriztin artean. Iluntzean uraren ertzean, errainu baten argia, ene maiten biok jolasean, olatu zipriztin artean. Maite dut zuk laztantzea, dantzatzea, zure espainak xurgatzea, zen esmaltea, baitare zure garagat, zaporea, aldanean lepotik, oske egitea, ai bexamela, eta pastela, ai bexamela, ai bexamela, eta pastela, ai bexamela.
Denbora pasata neska bat izan da ikastea du zale. Laurogeian jaio naiz eta kirolaz bizi nahi dut aita. Lan hau da gizonentzat alaba, aukera ezazu neskaren lana. Denborak aurrera eta eskubideak ez dira berdin aurreratzen. Zenbat aldiz entzun dugu hemen, gure eskubideak aurrez etengabe. Hala ere zapalduta gaude, honekin bukatu behar da lehenbailehen. Ane, ¿sabes? ¿Quieres hablarle a la tele? A ber, nola antolatu zarete gaurko bazkaria prestatzeko? Bueno, a principios, bi kalderete prestatu behar ditugu. Bale, a ber, erakutsi, non daude? Bueno, a ber, torri mendik. Hau txerriarena, Bai, eta geho bestaldetik egingo deuna da txalarena. bale. Ternera, bale? Eta nola banatu zarete Bueno, bi taldetan. bi taldetan? Lan batzuk, bi honak dira, orduan, paratak zuritzen hasi gera, azenarioa eta tipula eta txikitzen ere, eta hortik aurrera, datorren. Oso, ongi. Bueno, neskak, zer moduz? Ongi oso gustora bai. Bai, egunon. A ber, zer prestatzen ari zarete bazkaltzeko? Pues kaldero. Kalderete, gurasoentzat, aurrentzat, hementzat. Eta erakutsi pizka bat, a ber, nola antolatu zarete, barazkiak eta bar mozteko. Parte hartzen dugu, batzuk mozten dute, beste batzuk garbitzen dute. Eta, bueno, aldeen guztia egiten. Gaude 26 pertsona bazkaltzeko. 26, pila bat, ez? Umeekin, baita. Ah, bueno. Eta nondik ateratzen zareta inbeste jende? Bueno, auzokoak, Auzokoak denak, Bai. guztia bai. oso ongi. Eta euskaldunak ere guztia? Bai? Guztiak. Baina, bueno, saiatzen ari zarete euskara zabaltzen, Oso ongi. Euskaren alde gaude, eta badaukagu talde hau, Euskairu taldea. Eta hori da auzoko zer da? Elkarte bat edo? Bai da euskara talde bat betzela, elkartea. Eta, bueno, pues, urtean zehar saiatzen gara gauzak antolatzen eta hola, euskaraz. Eta orain, pues, jaietan ere presente egon. Oie, mi esker, neska, ongi pasa, aio! A ber, nola duzu izena? Izei eta? Eta Odei, eta zer egin duzu festetan? Jolastu pila. Jolas. Eta joan zarete barraketara? Bai. Bai, eta zer moduz basa duzu, Bai. Erraldoiak ikusi dugu. Bai. Bai, erraldoiak ere. Eta gustora gozarete? Bai. Eta orain goze zaudete kaldereta jateko edo ez? Bai, ja goze, ez da? Bueno, ba, ongi pasa eta ongi bazkaldu, bale? Aio!
Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri.